Bueno, gu Increíbles taldea gera eta ikateko tutorial honetan timeline denbora lerroak nola funtzionatzen duen azaltzen saiatuko gara. Hasteko interneten timeline idatzi eta horko webgunean klik emango diogu. Behin web horrira sartuta, get started hor sakatu eta pantalla berri batera iritsiko zarete. Pantalla horretan zuen izena idatzi, Iker, eta gure jardueraren izenburua idatziko dugu. Ordutegia. Eta start emango diogu hor eskubiko botoi hortan. Ondoren, nahi dugun tokian klikatu eta nahi duguna idatziko dugu, matematikako saioa adibidez. Eta beko lerro horretan ordutegia idatziko dugu, 9-tik 10-etara. Ondoren, irudia. Irudi bat txertatuko dugu matematikarekin zerikusia duena. Oso irudi polita. Eta dagoeneko ordu bete egin dugu. Orain, pixka bat urrunago, beste etiketa bat jarriko dugu, musikarena oraingoan, eta ordutegia berriz 10-tik 11-etara izango da. Berriro ere argazki bat jarriko dugu, argazki politen bat topatzen dugun, bai, horixe. Ok. Eta bueno, ikusi duzuen bezala, denbora lerroa egitea erraza da. Pauso jarraitu eta behin da berriro horrelako ekintza jarraituz ordutegi bikaina osatuko dugu. Ondoren, finish'i sakatu eta gorde, save. Save berriro ere eta zuen ordenagailuan gordeta edukiko duzue denbora lerroa. Listo.